Da gero gehu zuzo ginen gero, hasi ziren lehenengoko bombardeuak bi bomba bakari bota ebazen. Guk eskiluna azalatia entzun sekula bez. Neri geratu zaten belarresiak, betiko, ni betiak zaratia, deupadan. Da ezin osatuta negarrez, gabetan negarrez. Eta hori nozi zen zan? Gerria zitzen segida. Bota ebezen, gure etxe onduen, huerta de Aretio, esa huerta grande, que hay en Buscantz, hortxe. Bota ebezen, eta sartu zakun sustu gure, bueno, hasi gutxikita gara. Nun dago huerta de Aretio? Ayuntamentu errekia, gero hasi urtua. Zuen atzekaldean. Geure etxekaldien, bai. Da gure etxia da galerixia, ez da? Bai. Apurtu zen kristal danak. Goixen dauzenean txiki batzuk, geratu ziren bakarrik batzuk apurtu ere. Paseo ginen negu guztia, itxarak ipintzen, papel handi guztiak, kajak eta danak, ipini zen bentana guztiak untzazbeteta. Negu guztia kristal barik. Pregunta bat emiotut, bombardeo horretan gogoen dekozu bat ematilba? Lehenengo egunienez, lehenengo bombardeuenez. Da gero be lorxon, egon dia bari, behin baino, ez da izan bombardeo egon dia, txikixiak, baina hilez. Behin detuango neskatile bat zartu zane eskilera pien, da hankie bai, da hantxe topo ben hila. Baina... Nun, esan idazu, nun hori? Tetuango... Tetuan da? Tanjeren onduen. Hantxe topo ben neskana usixea. Hil ez da? Hila, bai, hila.